Lehenko jardunaldia pasada eta zer esazio egin gatu zate? Egia esan, lan oso gona egin dut uste, ekipa estropa egin dut, eta egin oso guztua. Datone astea bere ira, ze espero dezu, eh? Oze, ez dut egin fungo zate? Bakio estropa oso horre izan bala horre maztekoa, txai oso horra ezka horrean duan, eta inusio gantien egin, da horre mila. Da pena, ez, bizate, nengo itzulian ez du urdei bakin, onkero alta hartu izue aurrea. Bai, bakio urdei.